Elizondo bestetan asko edan eta gero ezagutu duzu elkar. Azkenean elkarrekin oheratu zarete. Urrengo goizean Mozkorra pasatu eta gero konturatzen zarete. Zu, Gorka, elanteriko nagusia eta zu? Jo. Tamila zarela, bale? Gu elkartu ginela ostatu berean, eta primeran zaudezu maitasunean. 10 bat duzunotan sartuaz oean, lana ez da sartuko gure harremanean. Lortu arte gutxinez, ez zenuen etxi. Hain langile zinenik, ezin du sinetxi. Ta zer egin behar dut, hartu edo utzi, soldata igo edo betirako jetxi. Nik behar dut dirua, ta diru mordoa, zurekin egoteko badaukat gogoa, ederki egon ginen tartean ardoa, nagusiak eman dit betitik morboa. Batetik morboa ta gero ika-mika, nola ipini zinen hainbero jarrita, oraintxe bainagola ezin sinetxita, zure trokeladora inotz ikusita. Sinesteko baduzu zuk nahikoa asti, eta egon zarela hain gozo hain ezti. Langilik ez entetzean nahi zainen kakati, 10 bulegoan talan bat aitzaki. Gero egiten dute 11 protesta, hauek beti nahi jaia eta beti festa, baina gaur argitzea komeni da ez da,